Norbanakoz, alderdi politikoez, erakundeez eta gizarte eragilez osatutako zaintza maila osatzea eta bertan lanketarako tresnak eta baliabideak antolatzea zen helburu nagusia. Hasiera eman zitzaion elkarguneari eta kezkak, beharrak, zein proposamen berriak partekatu ziren bertan. Sare feministatik zaintzaren inguruko tokiko diagnostikoa egiteko prozedura abiatzea eskatu zen. Horretarako baliabideak jartzearekin batera. Maila, baina, geldi dago momentu honetan. Udalak eten du, errotik. Orain arteko dinamikak eta lana balioan jarri gabe ordea. Borondate politikoa edukitzeko eta tresnak benetan eskaintzeko deia egiten dugu gaur hemen Batugaren kideok. Zaintza eraldatzeko asmoz, bada gaur ere atzeratu gabe zeri begiratu. Herri mailako diagnosia burutzea eta herri akordioko puntuak betetzea beharrezkoa da, premiazkoa. Zaintza eskubide kolektiboaren alde, denontzako izango den zaintzaren alde, bizitzak erdigunera.